Lehenik eta behin bezarkada bat auzipetu bakoitzari eta txalo bat lehen balore dugun elkartasunari. Askatasuna dugu zimendu, eskubideak gidari. Nola Picassok bere Gernikan, kandela 60 zaldi. Gaur txarrenari onen ateraz, Bilbo ze indar, ze argi, zintzotasun ta ausardi, honek egin gaitu handi, etorkizuna dago jokoan, ta bizitzak ez dira bi, etxe berri bat egin diogu, Euskal Herri berriari. Gu oso pozik gaude Euskal jendartearen zati zabal batek gaur erakusten ari duen erantzunagaitik hemen Bilboko kaletan ikusten duzuen bezala. Ozen eta sendo adierazten ari duena da injustizia hau lekuz kanpo eta garaiz kanpo dagoela. Are gehiago esango genuke. Etorkizunen aldeko apustu egiten duela nabari da. Eta zentzu horretan eta horren ondorioz iraganari katraminatu eta kateatu nahi gaituen edozein motako injustizia, bidebekeri eta sufrimendu atzean utzi nahi duela. Gaurko egunean horreri erreparatu nahiko genioke. Besteak beste gaur da eguna, oraindik orain, sufrimendutariko bat indarrean dagoelako. Izan ere, salbuespen neurritan oinarritutako espetxe politika amaitu eta euskal preso politiko eta iheslarien etxeratzeren bideari soluzio bat emongo dion agenda baten beharra dugula aldarrikatu nahiko dugulako. Astelehenean, etorkizunen aldeko apustu hori Madrilera emango dugu, Madrilera daramagu. Eta hemen jasotzen ari garen indar eta elkartasun guztiak ziurtasunez emango digu, arduraz jokatuko dugu eta ardura horrekin jokatuko dugu hemen ikusten ari garen elkartasunagaitik. Gure herriak aurrera begiratu nahi du eta gu horren parte zititza gara. Gauden tokian gaudela, ekarpen egiten jarraituko dugu norabide horretan. Estamos viendo que la respuesta a nuestro llamamiento va a ser grande, va a ser enorme y estamos por eso muy contentos, muy contentas, muy satisfechas. La sociedad vasca va a volver a decir hoy aquí, llenando las calles de Bilbo, que el proceso judicial que estamos viviendo es un proceso judicial que está fuera de tiempo, fuera de lugar, fuera de medida y que es un proceso judicial injusto y absolutamente infundado. Pero creemos que más allá o incluso por encima de eso, lo que la sociedad vasca, lo que todas estas personas vienen a decir aquí es que es necesario, que van a seguir mirando hacia el futuro, avanzando hacia el futuro y que no aceptan y no van a aceptar fórmulas, estrategias que nos llevan al pasado, que nos encadenan, que nos quieren bloquear en el pasado, que va a seguir avanzando y que en ese camino hacia adelante es importante, es necesario y es fundamental la resolución integral de la cuestión de los presos y las presas vascas. Ese mensaje de resolución, ese mensaje de futuro es el que queremos llevar el lunes y vamos a llevar el lunes a Madrid y por supuesto a Madrid nos vamos a llevar también toda la ola de fuerza y de solidaridad que nos ha acompañado durante toda esta campaña y que hoy va a llenar las calles de Bilbo. Eskerrik asko. Begiratu atzean hortzi mugak zutan
zure begien zerutan. Begiratu maitean, namilegi ertzan, biziak iak ametsan. Izpiatu gauean, izarura. Zure begitan piztu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Marko haiei esker, orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, bide burutzean. Utz ditzagun beldurrak batzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da. Gure ordua heldu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Nahiko haiei esker, orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, gure ametsaren bidean. Izan garelako, oraindik ere bagara, ta beti izango gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Marko haiei esker, orain itxasoa gara. Itxasoa gara. I'll chop you